nuke fundazioaren helburua herri mugimendua sustatzea dela, ez? Horretarako jaio zela eta gaur egun ere lanean, ba horretarako ari gara lanean, ez? Azken finean guk pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela herrigintza potente bat izatea, ez? Gure etorkizunaren jabe izan nahi baldin badugu, ba hor dagoela gakoa. Jendearen parte hartze eta militantzia moduekin ezakit krisia dituko nioken, baina bai eraldaketak ematen ari direla, ez? Jendeak jada ez duela parte hartzen herri mugimenduan, 80. hamarkadan parte hartzen zen moduan. Eta ez nabez hitz egiten kantitateaz baizik eta parte hartzeko moduaz, ez? Berriz neurtze bat noraino heldu gaitezken, noraino ezin gaitezken heldu posible ote da herritik bakarrik hau egitea, posible ote da instituzioetatik kanpo, instituzio barruetan, eztabaida ugari daudela mai gainean eta nolabait ez nuke esango herri mugimendua galduta dagoenik, baina nahiko kuriosoa da edo nahiko harritzekoa da azkenengo hilabetetan edo azkenengo bi urteetan herri mugimendu ezberdinetako kideekin hitz egiten haietako zenbat egon diren epe horretan edo hausnarketa prozesu batean edo berfundatze batean. Ulertzen dut Euskal Herriak orain momentuan mai gainean dauzkala pare bat aukera, bata normalizatzea da eta beste bat eraikitzea da, ez? Eta orduan zentzu hortan herri mugimenduak indartzea eta herri mugimenduetatik astea ez jarraitzea azken finean nahi dugun herri eredua eraikitzen eta bilatzen ditugun artikulazio horiek sendotzen, saretzen eta bar, bueno, horrek markatu dezakela ezberdintasuna normalizatzearen eta herria eraikitzen jarraitzearen artean, ez? Fase berri batean gaude, baina azkenean herri eraikuntza hemen ez da gauza berria.